Etorkizunari begira. Olatu berri baten beharra du euskarak. Gaur egun, nola laburtu hitz gutxitan euskarak bizi duen egoera? Hegoaldean gaztelania baino asko zaulago eta iparraldean frantsesa baino asko zaulago dago. Minorizazio gorrian dago euskara. Bai gaitasunean, bai erabileran, bai transmisioan, bai hizkuntza bilakaeran eta baita lurralde nagusitasunean ere. Askoz gertuago gaude hizkuntza heriotza egoera batetik, euren lurraldean nagusi diren hizkuntzen egoeratik baino, eta baita elebitasun parekide baten egoera batetik baino. Minorizazio gorri horrek berarekin dakar ahultasun horretan sakontzen jarraitzeko joera. Argi dago, esku hartu ezean, euskararen aldeko politika sendori gabe eta euskaltzale kontzienteen bultzadari gabe, euskarak ahultzera joko du. Hiltzorian dauden hizkuntzen egoerara geroz eta gehiago gerturatuz. Aurrera egiteko gainera, ez dugu euskara defendatuko duen estatu propiorik. Eta egungo botere harremanek ere, ez dute hizkuntzak benetan beharko lukeen indarberritze sendorantzera egiten. Hori guztia gutxi balitz, nazioarteko joera teknologiko kulturalek eta demografia arloan gertatu aldiren joerek, ez dituzte gauzak erraztuko. Ez dugu panorama erraz-erraza beraz. Indargune aipagarriak ere baditugu ordea. Euskal herritarrek euskararekiko duten atxikimendua handia da. Hiztunen multzo handi batek bihotz-bihotzetik bizi du hizkuntza. Eta barruko indar horrek eraginda, erabilera gaitasunaren arabera beharko lukeena baino handiagoa da. Horrekin batera, ahalegin handia egiten da belaunaldi berriak euskaldunago hazi daitezen. Ezaugarri horiek positiboak dira. Azken 60 urteotan egindako lan handiak fruituak eman ditu. Ez gara hasi berriak hizkuntzaren aldeko lanean, ez horixe. Euskal Herriak jakin izan du euskalduntzearen aldeko olatu handiak eragiten. Baita testuinguru zailenetan ere, hizkuntzaren aldeko indarrak bilduz eta antolatuz. Horixe bera da 21. mendeko euskaldunok dugun erronka, mendeetako katea etetea nahi ez badugu behintzat. Egoeraren larritasunaz jabetzea, eta euskara gure lehentasun pertsonal, sozial eta politikoetara ekarriko duen olatua eratzea. Olatu euskaltzale berria eta sendoa. Guztioi dagokigu olatu berri hori osatzea eta indartzea.